inauteriak heldu dira. Eta dudarik gabe asteburu honetako protagonista izango ditugu. Asteburu osoan zehar, Arabako bolatoki txapelketa Laudioko San Juan Astobitzan eta Gardea auzoetan. Eta eskualde osoko herrietan eta hirian inauteri jaiak. Eta adi, Orozkoko museoan boligrafiaz de Zubia aur erakusketa. Larunbat goizean Laudion Mugagabe Trail eta eguerdian Ferozka bat zentral eolikoaren aurkako mobilizazioa. Laudioko Orbeko etxean ekotopaketen aurkezpena, jantoki herrikoia eta amaitzeko Txarraska gaztetxearen dokumentala. Laudion ere, eskola kiroleko mendi irteera. Artzinegako 12. mendi ibilaldia. Onaino titular guztiak, baina gehiago sakondu nahi baldin baduzue, jo aiaraldea.eusera. Ale baiaraldearrak, mozorratu ala ez, irten zure herriko plazara eta egin irrietal gara.